debate bat aurkeztuko dizuegu energia berriztagarri eta berriztezinei buruz. Hemengo aldetik, Luken, Daniel, Aiora eta Laia izango dira energia berriztagarrien ordezkariak, eta beste aldetik, Aner, Peru eta Lier izango dira energia berriztezinaren ordezkariak. Peru, zura da hitza. Nire ustez, energia berriztezinak hobea da ez duelako gastu ekonomiko askori sortzen. Aiora. Arrazoi duzu, baina energia berriztezinak asko kutsatzen dute, eta hori oso kaltegarria izan daiteke planetarentzat baita izaki bizion guztientzat ere. Lier, zuretzat da hitza. Baina eolikoak edo plaka solarrak jartzea oso lursail handia behar du eta lursail hori lortzeko zuhaitzak, landareak eta animaliak hil edo moztu egiten dituzu. Laia, zuretzat da hitza. Zurekin hau nago, baina energia berriztezinak lortzeko lurra zulatu egin behar da. Eta lurra zuloz beterik egotean planeta momenturo kaltetzen joaten da. Aner, zuri. Baina gaur egun dauz fabrika batzuk horrek zuloak tapatzen ari direnak. Daniel. Baina rasulak ez badute ondo tapatzen, partikula kimikoak aiera joaten dira. Peru, zuretzat da hitza. Gai hau alde batera utzita zer esango diguzue diruari buruz. Luken. Zure nire iritziz diruaren inbertsiona da. Behin proiektua martxan jartzen baduzu, energia hori ez da inoiz agortuko. Peru. Eta zer egingo zenukete 20 urte barru, lursaila ondo ez dagoenean eta eolikak zaharrak direnean? Laia. Aiorari pasatzen diote ideita. Bueno, gai hori alde batera utzita, guk kotxei buruz zer uste duzuen jakin nahiko genuke. Aner. Esaten dut, gasolina un kotxe dekola probabilitate gehiago sua hartzeko, baina kotxe elektriko batek sua hartzen badu iten daula sua gehiago eta handiagoa. Luken. Nire hitza hori pasatzen. Niretzat argi dago gasolina dun kotxe batek eztanda egiten badu oso erreakzio kimiko arriskutsua sor dezakela. Lier. Kotxeetaz gabiltzala, kotxe elektriko batek kargatzeko ordu erdi edo gehiago behar du. Eta gasolina dun kotxe batek 2 minuto edo gitxiago behar dituzte depositoa betetzeko. Daniel, zurea da hitza. Bai, baina gasolina dun kotxea kotxetik kea ateratzen du. Eta han partikula kimiko asko joaten dira airera baita itsasora ere, eta han kutsadura handia sortzen da. Aner, zuri pasatzen dizut. Gai hau alde batera utzita, marea energia oso arriskutsua da, adibidez, uretako izaki biziduentzat hil aldirelako. Laia. Arrazoi duzu, baina marea energiarekin une oro energia kopuru handia sortzen da. Itsasoan beti mugimenduan dagoelako. Lier. Baina zentral nuklearra ere kopuru oso txiki batekin energia asko sortzen du. Eta ez du hondakin handirik sortzen. Daniel. Horrekin ados nago, baina zentral nuklearetan partikula kimikoak asko eskatzen dituzten. Eta gainera, eskapi bat egoten bada, itsaso zein aire kutsadura betetzen da. Adibidez hori Txernobilen baita Fukushiman gertatu zen. Bueno, onartea ailegatu da debatea. Hurrengo batera arte. Agur.